Ongietorriak Larrotxeners gure laugarren ikasgai honetara. Hementxe gaude aurreko ikasgaian irekitako konposaketan. Materiala inportatzeko aukera ezberdinak daude. Adibidez, klik bikoitza eginez proiektu leihoaren edozein lekuan. Irekitzen zaigu esploradorea eta hortik erabakitzen dugu ze materiala inportatu. Beste aukera, file edo artxibo, inportatu eta artxibo berriz. Leiho berdina irekitzen zaigu eta hortik nahi dugun artxiboa aukeratuko dugu. Beste aukera, artxiboen esploradorea erabiltzea. Aukeratu artxibo bat eta arrastatu proiektuaren leihora. Artxibo bat konposaketara eramateko, arrastratu baino ez duzu egin behar. Beste aukera bat, hemen proiektuaren leihoraren gainean, eskubiko botoia sakatu, import, file edo inportatu artxibo eta hemen nahi duzun artxiboa aukeratu. Import botoiari eman eta hortxe daukagu. Photoshop artxibo bat inportatzeko, betiko moduan, artxibo, inportatu, artxibo eta horra aukeratzen dugu nahi dugun Photoshop artxiboa. Inportatu eta leiho hau irekitzen zaigu eta hementxe daukagu magia egiteko aukera. Hemen inportatze mota aukerapean opzio ezberdinak ditugu. Goazen Photoshop dokumentua, footage edo material de artxibo edo artxibo material bezala inportatzera. Eta botoia usakatuz esango diogu kapa guztiak bateratzeko. Hementxe daukagu Photoshop artxiboa geruza bakarra bezala. After Effectsek Photoshopeko artxibo baten geruza guztiak inportatzeko aukera ematen du, artxibo bakarra inportatuz. Horretarako, betiko moduan inportatzen dugu Photoshop artxibo bat, adibidez, hau, inportatu, eta hemen daukagu aukera, artxibo lau bezala inportatzeko, lehen ikusi dugun bezala, edo konposizio bezala inportatzeko. Esaten diogu baietz, eta hemen, konposizio bezala irekitzen zaigu, Photoshopeko ezaugarri guztiak mantenduz, tamaina eta bar, eta geruzen ordena ere. Honek ematen digu aukera izugarriak Photoshop artxibo bat animatzeko. Aurrerago ikusiko dugun bezala. Gauza bera, Illustratorreko artxiboekin. Baldin badaukagu Illustratorreko artxibo bat bere geruzekin, inportatu dezakegu After Effectsen Photoshopeko artxiboekin egin dugun bezala. After Effectsek dokumentuaren ezaugarriak eta geruzen ordena errespetatuko du. Eskerrik asko Larrotxeners zuen arretagatik eta hurrengora arte!